oso ausartak ziren, nik usten dut lehenengo feministak, benetan ausartak. Mexikoa juntzelako lortu zen Mexikon antibiotiko bat, eta antibiotiko horri esker beha aizpa, gaixo zen aizpa salbatu intzun, ez? 13, 14, 15 urterekin sorterri utzi eta Madrilera, Bartzelonara, Kubara edo Mexikora joan ziren pilotan jokatzera premiak behartuta. Mexikoro joan zanean, gelditu nintzen, Maiabixen, nire aitzitxe eta amamarekin. Baina mezizun, irabazten zuten futbolistak baino gehiago. Se echaban monedas de oro, yo tengo en casa 5 monedas de oro. Los aztecas y el centenario, que son unas monedas muy grandes. Al principio allí en México les recibían como si fuesen... Amparo Arenazaren aizpak eta lengusuak erraketista profesionalak izan ziren. Laurak Arrasatearrak eta horregatik estreinatu da bertan argazki erakusketarekin batera emakumea intzindariei buruzko dokumentala. Raketisten jaioterrietan izango dira ikusgai, erakusketa, dokumentala eta raketa partidua modalitatea bera berreskuratzea ere, delako raketistak lehen eta orain elkartearen erronka. Raketak prest ditugu, kordajiak ebai, pelotak ebai, mundialista ditugu, dena posible da.